hau. Elkar bizitzerako, bakerako, etxerako bidean lelopean. Salbuespen legediarekin amaitu eta aurrera egiteko milaka herritar kalera irten gara. Euskal presoen, ieslarien eta deportatuen eskubideak aldarrikatzeko. Oraindik euskal presoen 150 euskal herritik kanpo diren espetxeetan dago. Hirugarren kargua eskuratzeko edo irteera baimenak eta baldintzapeko askatasuna eskuratzeko blokeo sistematiko baten aurrean aurkitzen gara. Larriki gaixo diren 19 preso daude oraindik euren osasunerako eskubidea urratua dutenak. Eta zer esanik ez, adinduak diren pertsonen edota motxiladun aurren eskubidei dagokienean. Salbuespen legediak erpinasko ditu, eta benetako aldaketa batek guztiei eman behar die atera bidea. Izan ere, elkarbizitza ezinezkoa izango da salbuespen legeriak eragindako eskubide urraketa desagertzen ez bada. Eta bide berean, etxeratze prozesua gauzatu dadin eta espetxe politikan hain beharrezkoa den erabateko aldaketa eman dadin, ezinbestekoa da elkarbizitzaren eta bakearen bidean aurrera egitea. Jarrai dezagun pausoka, elkarbizitzarako, bakerako eta etxerako bidean. Elkarrekin lortuko dugu.